Donostiako Euskal Herrien Euskarazetik animatu nahi zaituztegu donostiar guztiok, larun baterako antolatu dugun egun polita edo parte hartzaile honetan parte hartzera. Lehenengo eta behin eskerrak ematea antolaketan aritu zareten guztioi, eta egunean bertan parte hartuko duzuen talde guztiei ere bai, eta donostiar guztik animatzea eta donostiarrak etzeatenok ere bai, hurbildu gure gana eta egun polita pasako dugu. Goizetik hasita lehenengo porrotxek emango dio hasiera egunari, eukiko dituzue kalejira, baita ere puzgarriak, bonberenea txaranga, gero azoka izango da baita ere goiz osoan zehar, eragile ezberdinek eta jarriko duten azoka, artisau azokakin baita ere. Eguerdian eukiko dugu 100 pertsonentzat herri bazkaria, orduan animatza donostiarra baita ere hor parte hartzera. Kantu gira ere hor izango da bueltan, bazkal ostean, bazkal aurretik, egun potoloa izango da, danetik izango dugu, atxaldean manifa nazionala izango dugu baita ere, noski hori ezaztu, euskalduna naiz eta arronago lelopean, eta hor gure harrotasuna azaltzea jungo gea. Manifa aipatzea oso parte hartzailea izango dela, gazte asanblada ezberdinek parte hartu dutela bere antolaketan, eta koloretsua izatea nahi dugula, orduan bakoitzak ekar dezala nahi duen guztia animatzen dena, mozorroak, monozikloak, malabareak, nahi duzuen guztia, hortako izango da. Eta egunari bukaera emateko kontzertuak izango dira, betagarri, eskaketan eta hirugabebi. Egun borobila, denak parte hartzeko. Animatzea denak eta listo.